bihar osteguna, gauerditik aurrera, mugak jarriko ditugu edo debeku batzuk ezarriko ditugu Gipuzkoan, Bizkaian eta Arabako Aiara aldean. Hoiek izango dira 24 orduz eta aurre ikusten dugu igandera arte edo luzatuko direla debeku hoiek. Zergatik sartzen ditugu? Euskalmetek alerta laranjan dago, edo jarri dugu abisua. Zergatik dago, lurra lehorra dago, temperaturak handiak izango dira, 30 gradu artekoak, eta baita ere haizeteak aurre ikusten dira. Beraz, hori kontutan harturik, aktibatuta dugu zutei aurre egiteko plan berezia, eta guk igandean ikusiko dugu, edo ikusiko dugu zein izango da egoera edo evoluzioa, eta erabakiko dugu debeku hauek ez ezartzea edo ez aurrera eramatea. Zeintzu dira debekuak? Debekua dira landa edo baso makinariak ez erabiltzea, ze txinpartak sor ditzakete, gero baita ere zu artifizialak eta elementu piroteknikoak eta baita ere barbakoak ez egitea landa eremua edo vegetazioa dagoen 300 metro baino gutxiago tarte horretan, gero baita ere landa eta baso hondarrak edo ez erretzea, eta baita ere ez jaurtikitzea inongo elementurik sua eragin dezakeena, adibidez, zigarro puntak. Isunak izan aldira, emergentzia legeak ezertzen ditunak, eta dia grabeak edo oso larriak, eta inportea izango litzake 1.500 edo 30.000 euro artekoak. Asteburuan Balmasedan egoera nahiko larria bizi da, ez dakit asteburu honetarako ere horrela espero duzuen? Bueno, ez dugu espero, pentsatzen dugu egoera hobean egongo garela, eta gainera sartzen ditugun neurri hauek eragin gorrak izango direla, eta arazorik ez dugula izango. Zergatik kostaldean, zergatik jartzen da hor eta ez? Bueno, arriskua, eta hori horrela da, eta gainera konstatatuta dago aurreko urteetan, uda partean Araban izaten da arrisku gehiena. Eta uda azkenean eta neguan, aldiz, Kantabrikoan edo kostaldean, Bizkaian eta Gipuzkoan batez ere. Beraz, arriskua izaten da, ekaina uztailatik irailera arte edo Araban uda partean, eta gero aldiz, irailetik martxora arte Bizkaian eta Gipuzkoan. Beraz, hau gerta daiteke oraindik, falta dira hilabeteak, neurriak hartu alizateko, behar baldin bada. Garbi dago, klima aldaketa bat dagoela, eta fenomeno atmosferiko estremoak bizi ditugula, lehen ezagutzen ez genituenak. Hablamos de temperaturas cercanas que superen 30 grados y vientos. Sí, eso es. Son temperaturas de 30 grados o de más de 30 grados y vientos sostenidos, no tan grandes como los que conocimos el domingo pasado, pero eso unido a la sequedad de la vegetación pues hace que son las tres condiciones que hacen que el riesgo de incendios sea evidente y entonces tengamos que establecer esta serie de limitaciones.